Aquí hace 40 años el euskera era desconocido completamente. Era un desierto. El euskera en Viana era un desierto. No existía, no existía. Nuestro sueño era que hubiese una ikastola en Viana. Gure ametsa, bueno, Erriberan, euskera entzuten duzunean, ematen dizu poza erdaldun giroa delako, eta ikustea norbaitek ikasten duela eta zuk irakasten duzula, pues hori, nik uste dut batez ere ilusioa dela, izan dela euskara bera ezagutzea. Oye, Claudio, en Viana se podría montar, es que me acuerdo perfectamente, se podría montar una ikastola. ¿Y por qué no? Claro, ¿por qué no? Pero vaya. Nadie me dijo más. Bost ume, bi gela, xixtrin, zahar, ilunak, eta benetan lehenengo egunetan esaten zenuen nik hemen ez dut iraungo. 86an edo erosi zen lokal hau, zen auzolanean egin genuen, hor 4 edo 5 irakasle geunden, baina ikasleak ere inplikatu ziren asko. Ha sido posible gracias exclusivamente a los padres. Al interés de los padres. Colaboraron muchos padres, si había que hacer algo de pintar y todo eso, los padres que empezaron a llevar a los críos, que fueron pocos, ¿eh? 5. Umeak euskeraz hitz egiten zutenen jolastokian, ba nik uste dut gure pena eta neke asko eta asko ahaztu egiten zirela.